Lehenengo landaketi abendun egin du, lehenengo ekintzi izan gure elkartiana, 600 bat landara landatu ziren, eta bertako espeziak, horrek aritze, urkixe eta lizarra eta pagu eta balako espeziak, eta nagusisekin izan landaketa hori, bai, voluntarioak eskatu zin eta voluntarioekin. Eta, pentsau zen politxe izango zala, umiekin be landaketa bat eitxie, eta horra eitxike antolatu zen ezua eitzegun hau. Elkarti sortu gendun, ikusten genduleko, oinarte monokultibo izendan pinuen ordez, dana eukalitu esaten da biela. Eta nahiko utzune handiz ikusten gendun, bertako espeziakin sortuteko basuekin. Horten erabaki gendun, elkarte bat sortie, da era ezberdinetara bertako landarik sartie. Helburu moduen dekagunera baseo jabe pribauekin, zer egin ez dakizen baso jabiekin, hitzarmen bat lortu eta geu guztiatu hori basue denpora baten, bertako espeziek sartute. Beste asmoa bat dekagunera elkartie baso jabe bihurtu eta lursailek erosi eta bertako espeziak sartu. Baiti udalaz, erosi dauezan terrenuetan, pizkat ustiatzen lagundu eta bertako espeziak sartzen lagundu.